Kaixo, bideo honetan hurrengo problema batziko dugu. Esaten digu, tren baten abiadura uniformeki handitu dela 20 metro segunduetatik 30 metro segundutara. Ja hori ikusita, ja zuzenean dakigu hurrengoa. Abiadura ez dela konstantea izango. Eta abiadura ez baldin bada konstantea, maila honetan higidura izango da HZUA. Hau da, azelerazio bat egongo da, higidura zuzen uniformeki azeleratua. Bale, azelerazioa goratu izango dela, abiadura zenbat aldatzen den denbora unitate bakoitzeko. Bale, eta problemak berak galdetzen digu alde batetik zein den azelerazioa, bai, zein da azelerazioa, eta beste batetik denbora tarte horretan egindako distantzia. Beraz behar dugu bi emaitza. Bale, lehenik eta behin beti bezala iruditxo bat egingo dugu, bale, irudi honekin bezkat ideiak finkatzeko. Bale, hau da gure lerro zuzena, trena hasieran jartzen dugu, jarriko dugu hobeto honela, bale? Hemen jartzen dugu gure trena, trena delako, eta, bueno, gu izango dugu, leku hau izango dela 0 tokia, bale? Osea, 0 posizioa, beraz trena hasiko da 0 posiziotik, horretaz aparte, baita ere esaten digute, bere hasierako abiadura dela 20 metro segundu. Vale? Bere hasierako abiadura 20 metro segundu. Eta gainera, suposatuko dugu eskumara egiten duela, ez dugutelako beste gauzarik esaten, bale. Aukera daukagunean beti jarri eskumera eta horrela ez gara liatzen eta abiadura beti da positiba. Gauzatxo bat, hemen abiadura ez da konstante izango, beraz abiadura ez da beti berdina izango. Abiadura aldatuz joango da. Ematen diguten datua, esanez 20 metro segundokin hasten dela, hori izango da bere hasierako abiadura, hasierako unean zeukana abiadura. Eta hori adierazten da V azpizero jartzen, V0 dituko dugu mendik aurrera, bale? V0 izango da hasieran zeukana abiadura, abiadura aldatuz joango da. Esan bezala, HZUA bezalako problema baten aurrean gaude. Zer esan nahi du horrek? Ekuazioak ez direla aurretik erabilitugun bezalakoak. Alde batetik, abiadurak badauka bere ekuazio propioa. Abiadura izango da, hasierako abiadura gehi azelerazioa bider denbora. Honekin kalkulatu dezakegu edozein unetan daukagun abiadura. Bale? Baldin badazkigu datuak, T hau sartuz, jaingo dugu, T bakoitzean zenbateko abiadura izango dugu. Eta beste alde batetik posizioa, pizkat zailtzen da ekuazioa, lehen nahiko horreza zen, eta orain, ez horren beste. Posizio izango da, hasierako posizioa, nondik hasten den, gehi, hasieran zeukan abiadura bider zenbat denbora pasatu den. Gehi bat zati bi azelerazioa bider pasatutako denbora karratura. Hauek izango dira erabiliko ditugun formulak. Alde batetik, formula bat izan beharrean bi ditugu, eta beste alde batetik, ikusten duzu formula hau nahiko korapilatzen dela, eta gainera ja karratuak agertzen dira, baina bueno, ez dira oso zailak ariketak. Bale. Gure datuak, zeintzu dira dakizkigun datuak, basaten digute, alde batetik badakigu, V0 berdin 20 metro segundu direla. Baita ere, badakigu, hasiko den lekua izango dela S0, hori da nondik hasten den, berdin 0. Baita ere dakigu, T izango direla 10 segundu, zergaitik, problemak berak esaten digulako, ez da, 10 segundutan. Gure problema guztia izango da, hasierako 10 segundutan zer gertatzen den, beraz, nahi dugu jakin T 10 segundu igaro direnean. Eta uste dut datu gehiago ez ditugula. Bale, ikusten baldin badugu, azpimarratuko dugu dauzkagun datuak, V ez daukagu, V0 bai, T bai, hemen T azpimarratuko dut, S0 badaukagu, V0 badaukagu, eta ondoren jarriko ditut gorriz ez dauzkagunak. Azelerazioa, S, eta kontuz, hau izan daitekela pizkatutan jartzen daukaguna, V hau, baina esaten digute baita ere, esaten digute, hasiko garela 20 metro segundutik eta helduko garela 30 metro segunduetara. Beraz, V, badakigu izango dela 30 metro segundu, eta horregatik hau badakigu datu bat dela. Zergatik egiten dugu hau, jakiteko zein ekuaziorekin hasi lantzen, hemen zenbat ez ezagun ditugu, bakarra, hemen bi. Saiatzen baldin bazarete honekin lantzen, ikusiko duzu ez duzuela ezer lortuko, bi ez ezagun dituzelako, eta bakarrik landu ditugu ez ezagun bakarra dauzkaten ekuazioak, kasu hau. Beraz, hasiko gara ekuazio honekin, eta lortuko dugu azelerazioa. Eta bina azelerazioa daukagunean, hemen sartzen dugu, eta ja posizioa lortu zakegu. Hau badiru ditxorak eri bat dela, baina ez baldin bauzu ondo planifikatzen ariketa, azte baldin bazarete kontrako lekutik, soratu alzarete. Beraz, hasiko gara ordezkatzen. V,
baina V ja badakigu zein den, bagaude ekuazionekin, V, 30, berdin, hasierako abiadura, 20, gehi, azelerazioa, ez dakigula, bider, 10. Azelerazioa, jarriko ditugu unitateak hemen azpian, hau dago metro segundutan, hau dago metro segundutan, eta hau dago segundutan. Beraz, hau, emaitza izan behar da, metro zati segundu karratu. Orduan jarraitzen dugu. Bada, ekuazio nahiko arrez bat, hau pasatuko dugu ona, beraz jarraitzen zaigu 30 ken 20 berdin a bider 10. Hau da, 10 berdin a bider 10. Hau pasatzen baldin mozu hemen zatitzen, lortuko zuela, a berdin 10 bat. A izango da, bat. Jarriko dugu pizkatu beto. A berdin bat metro zati segundu karratu. Hori da gure lehenengo erantzuna. Eta esan bezala, azelerazio daukagunez, bat izango denez, S hau lortu ezakegu. Zelan, S da gure S ezaguna. Berdin, hasierako posizioa, esan dugu hasierako posizioa 0 dela. Gehi, hasierako abiadura dela 20. Bider, denbora esan dugu zirela 10 segundu. Gehi, bat zati bi, azelerazioa orain badakigu dela bat, kalkulatu berri dugulako, eta denbora da 10, baina orain karratura, berdin 100. Kalkulatzen dugu hau. 0 ez da ezer, 20 bider 10, hau izango da, 200. Gehi, bat zati bi, bat biderkatzen dagoen ez dugu jarri behar, bider 100. Hau da, 200 gehi, hau nahiko errez kalkulatzen da. Bat zati bi bider 100 da 100 zati bi, hau da 50. 200 gehi 50. 250 metro. Beraz emaitza, izango zen, ibilitako distantzia horretan 250 metro dira. Horrelako problemetan alde batetik. Ikasi behar duzuna da, zelan jasotzen diren datuak, oso garrantzitua zeintzu ulertzea problema, jakitea ze ikidura motarekin gauden, ze ekuazio erabili behar ditugun, zeintzu diren ezagunak, zeintzuk ezagunak, eta hau planteatzen bali mozue gauzak askotan bakarrik irtetzen dira. Ez duzue gehiagi pentsatu behar.